Estatu terrorismoa kil zuen Santi Urrobar 1988ko azaroaren 20an. Estatu terrorismoak ere hil zuen Josu Muguruza egun berean, 5 urte geroago, 1989ko azaroaren 20an hain zuzen. PSOE gobernuan zela hil zituzten Ezker Abertzaleko kide esanguratsu biak. Helburu garbi batekin, herri honek zeuzkan aspirazio askatzaileak zapustea, nazionalak zein sozialak ere. Jakin bazakiten, Ezker Abertzalearen eskaintza politikoak ekar zezakeela aldaketa, eraldaketa ekar zezakeela. Horregatik hil zituzten. Min egin ziguten, min handia eragin ziguten, beste hainbatetan bezala. Baina esan dezakegu hiru hamarkada geroago, hemen gaudela, zutik eta indartzu. Eraldaketa nazional eta sozial hori gauzatzeko prest. Santik eta Josuk ereindako haziari esker, beste hainbat militantek ereindako haziari esker hemen gaude. Hiru hamarkada pasadira, PSOE berriz dago gobernuan, hiru hamarkada pasadira, eta hilketa hoien ardurek argitu gabe jarraitzen dute. Horregatik, ezinbestekoa zaigu PSOE-ri eskatzea bere ardura onar dezan. Eragindako minaren aitortza onar dezan. Behingoz gatazkan izan duen erantzukizuna eta ardura onar dezan. Ezker Abertzaleak aspaldi egin zuen moduan. Ez dugu ez mendeku gozerik, baina egia eta justizia behar ditugu. Herri honetan bakea eta elkarbizitza eraikitzeko ezinbestekoa da guztiok aurrera pausuak ematea. Guztiok. Asko dago jokoan, Pedro Sánchezen gobernuak aukera paregabea du momentu honetan gatazkari erabateko amaiera emateko. Gatazka eragin zuten kausei erreparatuz. Herri honen gehiengoak erabakitako modu demokratikoan onartu behar da horretarako eta ondorioz konponduz. Presoak, ieslariak, eragindako minaren aitortza, besteak beste. Aurten, urtero bezala, hilaren 20an manifestazioa egingo dugu Santi Brouwer eta Josu gogora ekartzeko. Eta PSOE-ri, bere ardura onar dezan, eskatuko diegu manifestazio horretan. Etorkizun hasiak, Lemapean, 7:30 azaroaren 20an, Arriagatik abiatuko da manifestazioa. Beraz, dei egitera, dei manifestazio horretan parte hartzera, dei egin nahi dugu jendartea.